Tradizioa pasioarekin nahasten den altxor bat da gure ingurune sakonetan ezkutatuta. Zesta punta. Baina zesta punta ez da soilik kirol bat. Historiarekiko lotura sakona da. Denboran zehar iraun duen nortasun adierazpena. Antzinako garaietan, munduan giza presentziaren aztarnakia nabaristen ez zirenean, euskaldunek elizen hormetan zehar aukeratu zituzten denboran zehar ondare bihurtuko zen kirol baterako agertokiak. Beren lehia espiritua adierazi nahian, beren nortasuna komunikatzeko modu paregabea aurkitu zuten modalitate honetan. Mendeetan zehar, zesta punta euskal kulturan eboluzionatu, egokitu eta errotu da, antzinako harrizko eszenatokietatik hasita. Eta instalazio modernoen eta eraino, joko hau iraunkortasunaren eta tradizioaren testigantza bilakatu da. Gaur egun, beste mundu bat dirudi. Zesta puntak utzi dituen aztarnak, aztarna historiko hutsak baino askoz gehiago dira. Iraganeko belaunaldiak, oraina lotzen dituen lerroak dira, etorkizun urrunera arte zutik mantenduko direnak. Baina, nor mantentzen ditu lerro horiek? Zergatik ez dira deseustatzen iraganeko aztarnak? Erantzunak jokalari gazteengana eta haien zaletasun sutsuarengana garamatza. Partida bakoitzeko, jokaldi bakoitzean, jokoari bizitza berri bat eman dion energia guztia ateratzen dute. Haien trebetasuna, arintasuna eta konpromisoa erakutsiz. Iraganeko heroien urratsa jarraitzea amesten duten nerabe hauek, antzinako elizen itzaletan hasi zen kirola, etorkizuneko belaunaldien gidari bihurtza lortu dute. Tomas, denboran zierratzera begire, zelan pentsetozu aldatu dela kirol honen mundu iraganetik gaur eguna arte. Lehenengo eta bat aldatu asko indaz, lehen egu esan pilua fronto, Ameriketan bakarri egu esan 14 fronto, eta fronto bako txien egu esan 50 pelotarisek. Eta bain fronto bat da. Bi, baina bata urte guztiko eta besti hiru hilabeteko. Orduen pelotarisek ez dauke oportunidadeik pelota nahi txeko, bihar da modu nik ez teko. Por ejemplo, hemen, jokatzen da, Winter Series da oso ondo, hori bai, baina falta da, pelotarisek ikesteko falta da partidu jokatu bidabe. Horretzen zera diferentzia ondo izetu beto, eta gero zezanipez diruan kontu, guk zazo baten ondo irabazte genduen, eta, oin, hortik bizizetie ez da erretza. Aldati zela izen da horixe. Ostontzin babeiz pelotarisek onak, eta ondo jokatzen da benen, baina eukera gitxi dau neutzako. Hoxe da diferentzia. Ale, zure ustez zer da zesta punti eta zelan eragin dau zure garapen pertsonal eta emozionalin? Zestinitzako dana izen dagiz izan. Txiki-txikitzetik ikusioten gauza bat izen da. Nire etxe jokatze profesionalki nik 6 urte naukezela korotena. Da, neupe 6 urtaz hartu neban zesti. Da, 6 urtetik, bontxe arte, beti zestian pendiente gona, beti haitxitxaz hainbeste partido, haitxe beti torte aten atzetik partido dan eta hainbeste partido, nire familia osoko mutildanak zestalari sega, ordu nitzako zesti dana izen da. Gero 18 urtasun nintzen Ameriketa bai jokatza, horrek beste mundu bat ikusti lagaztean, da nik ekreston esperientzia honak ekintxua zesti gaitxik, da nitzako da bizisen eukiotenik eta deporterik eta onena eta importantiena. Badakigu erronka berrixen zain zauezela, zelan pentsetozu zesta puntik prestau zaitxule aurre itxeko? Ia oin udan lehenengo eta bat ni askontentema da partiu jokatzeko, orduan preparado emiko da udan horre partiu eta jokatzeko.
Da oso posik, motibaute, da gero bauka zor proiektu batzuk, Ameriketa juti dela neurean aixak dauzan lekora jokatza, Miamire, da momentuz, hoiz izango da nire etorkizuna dauketan proiektu. Jokalari gazteak zesta punta berpizten ari dira. Bai, baina hala ere, gazteen eta kirolaren arteko harremana sinbiotikoa da. Jokalariek kirolari bizia eta modernitatea ematen dioten bitartean, zesta puntak aldi berean, eremu sendo bat eskaintzen die ametsak eta asmoak eraikitzeko. Zesta puntaren eszenatoki dizdiratsuan, lerro berriak eraikitzen ari dira, hain zuzen ere, emakumeenak. Hauek indar sartu dira, partida bakoitzean beren kontakizuna eginez. Zeintzuk izan zen hasieran aurre izen erronkarik handixenak, zelan gain dituzen duzen, azenek gain dutzu? Nebik zestaz jokatzen dau, eta bera jokatzen ikusi negon baten, etxien ipatu da, zelan nipe jokatzen hasten nahi nebana, eta hasieratik etxien babese oso jasu neban. Eta hasieran esango neuke, oso modu natural baten hasi nintzela, lagun artean jokatzen, eta pilo bat gozatzen nebana. Eta erronkarik handixena, ipatuko neuke, 12-14 urte artien bizi zen nebana, batez be, indarien eta aldi muten hasi zanean. Eta bereziki dauketor egun bat grabaute, pertsona batek esauzten nien, nila ezin nebala mutiekin jokatu eta neskitin jokatu binabela. Eta kaso hortan, zeuden beste neskarik. Eta ipatuko neuke, prozesu osuen etxekuk izan izela nire babesik handixena eta asko daukitu eskertzeko. Kirol honetan beste emakume batzuei atik zabaldutze zuzela sentitzezu. Pentsa dut, referentiek egotia beti ala positiboa. Kasu honetan bai aipatuko neuke, talde lan bat izan zela. Txistera proiektutik emakumeen zesta punte bultzatzeko apostu handixen izan. Eta momentu horretan gengo zen, klub gitxi batzutan eskazien emakume puntistak. Eta hasi ginen, topaketa, txapelketa txiki batzuk antolatzen. Eta horrek saritxo bat sortze ekarri bat. Eta gerora esango nuke, indeko lan horrek bere frutu egon dela. Partida bakoitzean, emakumeek ez dira soilik jolasten ari. Hauek, esiak hausten dituen istorio bat idazten ari dira kantxan, berdintasunezko bidea eraikiz. Horrela, zesta puntaren eta emakume pilotaren arteko istorio honetan, kantxa guztientzako espazioa dela argitzen da. Zure esperientzian, jolasten hasi zinenetik, zelan pentsetazu aldatu edo evoluzionatu ala zesta punta emakumeen inklusioari dagokionez? Nik uste dut gauzak asko aldatu dizela. Ni jokatzen hasi nintzenean oso neske puntista gitxe gongo zen, eta gaur egun esango nuke, zesta pule dauzen tokidanetan edo gehixenetan nintzen, neske emakume puntista dauzela, eta datu horrek asko nahi dugu zen. Bai, aipatuko nuke bai, ni jokatzen hasi nintzenean, topaketa edo txapelketa gitxi batzuk jokatzeko aukeri egonken, eta gaur egun bilakaera oso handiz egon da, eta pentsa dut dauzan txapelketa danetan emakume edo neskazin emakumeen txapelketak antolatzen dizela. Eta joko aldetik uste bilakaera oso handiz egon dela, maila oso handiko puntista dauzela eta txikisenentzako referente oso onak. Zesta puntan, jaurtiketa bakoitza, pilotaren kolpe bat baino gehiago da. Jokaldi eta partida bakoitzak, jokalari bakoitza eraldatzen du, eta bizitzan zehar adiskide bat gehiago da. Hau da, zesta punta kirol bat baino gehiago da.